ikusi genuen jenteak nahi ebala gure produkte, baina, klaro, Durangaldera arte jente ez dator errez. Orduen, ikusi genuen aukera, igual hau zabaltzen badugu jenteak uste dut erosiko dauela. Eta hor sortu genuen gure lehenengo web orrialdien, eta lehen komentatu zuten monduen izan zen oso webgune super senzillo, euki gendu zen eguzkilori modelu oso gitxi, eta saltzen zana zen hori produktue. Pasa gendun ezatetik, produktu bat izatetik, marka bat izatera. Ze azkenean gu jaio ginen eguzkilore bat moduan sortu gendun kolgante bat, eta hori izan gure marka. Eta ordutik ona, variedade asko egon da, eta jadekogu produktu gama oso zabala, kolekzio pilo bat. Eta orduan webgunea hasi ginen azten, ze produktu gehiago saltzen, logikamente, eta gure hasierako webgunea ia geratu dakun oso txiki. Orduan egon zen necesidade hori aldatzeko bai plataforma, bai saltzeko era, bai produktuen argazki ja apurbet profesionalizatu behar gendun, eta zer dezenteago egin marka dezente bat sortzeko, ezta? Eta horretan hasi ginen lanien. Lan pila bat, talde batetik, lehenengo salmentan jartze produktu, ezta, behar dozuz imagen honak euki. Ganera, guretzako bitzien produktuan nahiko berezie da, ze brilloen aldetik, koloren aldetik, horrek garrantzi handia dauka bitzi baten, orduen argazkiak guretzako nahiko kuidadosoak izan behar dire. Eta gero, bai, ezta, bera produktuen jartze webguneen, azalpen zehatzakaz, neurri guztiekaz, klaro, neurri jartze da, garrantzitsu da, aldamen guztiekaz, aukera desberdinek badeko, taiak.